Gure erronka nagusiena da enpresen lehiakortasun handiago baterako bidean, industria arloko eta zerbitzu aurreratuen arloko euskal enpresen bidelagun onenak izatea. Eta honetarako argi daukagu, ba nolabait gure produktu, zerbitzu eta ekimenen eskaintza ahalik eta ondoen egokitu behar dugula enpresen beharretara eta enpresen interesetara. Eta hau nola egin dezakegu? Ba, nik esango nuke lehenengo eta behin enpresen beharrak eta interesak zeintzu diren era aktibo batean entzunaz. Bigarrenik baita ere, ba, enpresen egunerokotasunean daukagun erlazio hauetan sortzen diren datu eta informazio guzti horiek gero eta hobeto ulertuaz, interpretatuaz eta aprobetxatuaz. Eta nola baita datu eta informazio guzti horietatik abiatuta ba, ahalik eta programa, zerbitzu, ekimen onenak diseinatuaz. Eta hirugarrenik esango nuke, ba, nola bait espritaldean ditugun sozietate ezberdinetatik, espribertatik, kapital arriskutik, nazioartekotze agentziatik, parke teknologikoetatik, esprilurretik, bik ezberdinetatik, guzti hauetatik eskaintzen ditugun programa eta zerbitzuak kombinatu behar ditugu enpresei soluzio integralak emateko. Beraz, azken finean, nik esango nuke, espritaldetik nahi duguna dela, enpresekin erlazionatzerako orduan, gero eta arinagoak, bizkorragoak, malguagoak izatea, baita ere gero eta proaktiboagoak izatea, eta azken finean, enpresekiko gero eta gertuagoak izatea. Eta guzti hau lortzeko, etxe barruan, Sprint bertan, departamentu berri bat sortu dugu, Smart Sprint deitzen duguna, eta bertatik saiatuko gara hurrengo hilabetetan, hurrengo urteetan, gai guzti hauek lantzen, ba nolabait enpresei beraien lehiakortasunerako bidean gero eta erantzun hobeagoak eman ahal izateko. Lehenengo eta behin esango nuke epe laburrean jardunaz, eta enpresei COVID-19ak sortutako kalteak eta zailtasunak gainditzen lagunduaz. Eta bestalde batetik, epe ertaina eta epe luzea ahaztu gabe baitare lagundu behar ditugu enpresak, ba gaur egun ematen ari diren hiru transizio edo transformazio handi horietan, energetiko-klimatikoa, teknologiko-digitala edo soziosanitarioa, transizio hauetan ematen diren aukerak identifikatzen eta aprobetxatzen. Eta horretarako espritik, espritaldetik, ba programa eta zerbitzu ezberdinak eskaintzen ditugu, ikerketa garapen eta berrikuntza arloan, nazioartekotze arloan, industria garapen arloan edo digitalizazio arloan adibidez. Nik uste dut gai izaten baldin bagara transformazio handi hauetan sortzen ari diren aukerak identifikatzeko eta ondo aprobetxatzeko, honek Euskadirentzat suposatuko du industria garapen handiago bat, industria gehiago, enpresa gehiago, enplegu gehiago eta azken finean gure gizartearentzako ongizate handiago bat. Euskadi gaitasun oso handiak ditu bai industrialak eta baita ere zientifiko eta teknologikoak, nolabait hiru transizio hauek gure lehiakortasunaren mehatxu edo baldintzatzaile bezala baino aukera bezala ikusteko. Eta hemen lan handia egin beharra daukagu, ba nolabait gaur egungo gure aktibitateak edo gutxienez aktibitate batzuk transizio hauetara egokitzeko, eta baita ere transizio hauen inguruan enpresa ekimen berriak martxan jartzeko. Adibide batzuk jartzearren, ba adibidez transizio energetiko eta klimatikoan, aukera interesgarriak sortzen ari dira, deskarbonizazioaren inguruan, edo energia berriztagarrietan, edo mugikortasun jasangarrian, edo ekonomia zirkularrean, adibide batzuk jartzearren. Edo transizio teknologiko eta digitaletik ikusten baldin badugu, hemen ere elementu ezberdinak sortzen ari dira, 5G-a, adimen artifiziala, zibersegurtasuna, konputazio kuantikoa, eta hauen inguruan ere ate eta aukera interesgarriak sortzen ari dira. Edo azkenik transizio soziosanitarioaren ikuspuntutik ikusten baldin badugu, ba hemen ere merkatu nitxo interesgarriak sortzen ari dira, ba adibidez silver ekonomia delakoaren inguruan, ematen ari diren aldaketa demografikoen eskutik, ba hemen merkatu interesgarri bat sortzen ari da, edo beste adibide bat jartzearen, ba, elikagai osasungarrien inguruan ere, gero eta merkatu interesgarriago bat sortzen ari da. Beraz, nik esango nuke, Euskadin dagun erronkatariko bat izan daitekeela,
hemen ditugun gaitasun industrialak eta gaitasun zientifiko eta teknologikoak balioan jartzea, beraien eskutik nolabait transformazio handi hauen inguruan sortzen ari diren aukerak identifikatzeko eta ahalik eta hobekien aprobetxatzeko. Nik esango nuke Esprit taldean ditugun programa, zerbitzu edo ekimen guztiak direla garrantzitsuak edo guztiek daukatela beraien izatearen arrazoia. Bakoitzak bere ikuspuntutik, bakoitzak bere momentu konkretuan, baina garrantzitsuak izango ez balira, edo beste erabatera esan da, enpresek eskatuko ez balitzuzte, zuzenean gure katalogoan ez lirateke egongo. Beraz, zentzu honetan eta adibide batzu jartzearen, esango nuke garrantzitsuak direla ditugun ekintzailetzaren programak, nolabait ekintzaile berriei enpresa ekimenak martxan jartzen laguntzen dietelako, edo baita ere oso garrantzitsuak dira industria garapenaren arloan ditugun programak, enpresei beraien inbertsio berriak martxan jartzerakoan laguntza ematen dietelako, edo nola ez baita ere ikerketa garapen eta berrikuntza arloan ditugun programak, edo nazioartekotze arloan ditugun programak, edo digitalizazio programak, zibersegurtasun programak, eta abar, nik esango nuke programa, zerbitzu edo ekimen bakoitzak bere misioa betetzen duela, enpresa bati laguntza ematerako orduan, eta programa, zerbitzu eta ekimen guztiek era bateratu batean nolabait saiatzen dira enpresei soluzio integralak ematen beraien lehiakortasunaren bidean laguntza integral bat eman ahal izateko.